Oin bilatu behar ditugu eguzkiloreak anarentzako. Ba, ez, goian ez egoa zan. Osea que... Bueno, ez galdu esperantza, Bai, koldo lehen topatu du bidetik bat. Badetuko diot, a ber. Bai. Dios. Azkenean lortu, dana kontrolpean. Ondo, berago zegoen, bai. ¡Coche! Atzetik beste auto bat dator,
bost, eritzen dira. Epa, barkatu, Ez. Anak hartu behar du bat, derrigor. Ez. Lasai, segi lasai. Segi lasai, bai. Bi daude, 3. Egon. Patxi, aukeratu ondo. Begiratu bangoa, bai. Eta guzti zabalik, baina, bueno, hor goien bako zu beste bat, hemen egon goi batzuk. Hori delitua da, Hori delitua da, hori bai, bueno, ez hori, usto batzuk. Hemendik egon goi gehiago, Bai, baten bat, bai. Baten bat. Ana etorri behar da, Egon. Bestela. Badaude, bai. Baina ez daude oso ondo, behiratu, a ber. Inguruan egon behar di gehiago. Ni zurekin. Kaina bat, bale. Ba, kaina, zuk aititeak agintzen badin badu, kaina. Ana, etorri. Zer. Bitu patxi non dagoen. Hor badako zu beste bat, ez dago guztiz zabalik, baina, bueno, ez? Baina, solio dutxe edo... Hori izan daiteke zurea, nire betxikitxoa da,